Pasadeen igandean, gure Ikurren aldeko ekitaldia egin zen, Atsasuko San Juan eta Zelai kaleko bidegurutzean, eta ekitaldi horretan, gure Ikurren aldeko ekitaldia egin zen, herri ekimenak deitua, eta ekitaldi horretan 3 mastil mustu ziren. Aurrerantzean bakoitzak bere bandera izango duelarik. Nafarroako bandera, Ikurrina eta Atsasuko bandera. Esatea hau dela herri ekimen bat, olea plantaratu nahiko dugula, eta gaurko ekitaldiarekin hasiera eman nahiko dugula ekimen herriko joni. Herri ekimen honek bi zutabe izango dituelarik. Gure Ikurren aldeko dinamika eta inposizioen aurkako dinamika. Bi dinamika hauetan hainbat egitasmo planteatzen dira. Besteak beste, hurrengo hilabeteetan Atxasuarrok Nafar Ikurra zein Ikurrina etxaietan jartzeko deialdia luzatuko da. Eta bestalde, azpimarratu nahi izan zuten, antolatzaileek 3 mastil eta 3 bandera hoiek, ipinetako 3 mastil eta 3 bandera hoiek, ez dira inungo instituzioarenak, ez inungo taldearenak, ez da inungo pertsona partikularrenak. Atxasuar ororenak dira. Halaber, gure Ikurrak, harrotasunez eta duintasunez, oztopo guztien aurrean, bai atxiloketak, bai espetxeratzeak edo epaiketak eta kondenak, defendatu eta defendatzean duten pertsonei egindako omenaldi xume bat baino ez dira 3 mastil horiek. Harrotasun eta duintasun berdinarekin eraiki dituztela eta adierazi nahi izan zuten gure Ikurren aldeko lan egiteko borondatea eta inposizioen aurkako jarrera herritarra bultzatuko dutela.